Beranduegi. Eusko gudaria gara, Euskadi askatzeko... Unai, ze? Zekizu hau orain independentziaren aldeko atzamarra dela? Bai, txikienek ere eskubidea daukatelako altzatzeko. Gora Euskal Herria askatuta! Ongi etorri beranduegira, milaka ertzain Japoniar erako greba egiten hasi ziren atzo. Soldaten murrizketagatik eta lan baldintzengatik protesta egiteko besteak beste. Eta nola egiten da Japoniar erako greba bat? Honelaxe. EAJak hasiera eman dio lehendakari gaia aukeratzeko prozesuari afiliatuek 25 izen proposatu dituzte, baina tira, dena den nik badakit zein izango den EAJaren hautagai. Ia ba, katolikoa da? Bai. Ezin dut baterek kendu. Eskuindarra? Galdetzea ere. Tira, hauek ez. Burusoila da? Ez. Bortuzarrez... Euskalduna? Bai. Ba, aukendu... Atletik zalea? Bai. Eskuratuko ditugu batzuk orduan. Fatxa da? Ez. Askuna ez da, eta ez dakit ba. Sexia da? Bai. Badakit. Hau da? Ainhoa Goikoetxea! Antonio Basagoitik esan du behartu egingo duela Patxi López Euskal Autonomia Erkidegoko hauteskundeak udazkenera aurreratzera. Pepeko buruzagiak adierazi duenez, Patxi Lópezek bere kargua eusten hain temati jarraitzen baldin badu. Jaurlaritza! Metodo eraginkorragoak erabili beharko ditu Portugaletekoa konbentzitzeko. Belarria moztuko didate, baina nire legegintzaldia defendatuko dut. Euskaldunen erreferentziazko informazio iturria den ETBek 30 urte bete ditu. Beranduegi komunikabideen arteko elkartasuna bultzatu nahi dugu eta horregatik ETBko profesionalek urteurrenaren karietara prestatu duten bideo hau ekarri dizuegu. Amatiño ertzainak, ez, horiek ez, beste ertzainak. Horiek dira telebistan gogoratzen ditudan lehen irudiak. Behin pilota partidu batetzen zerbait ikusi nuen ETB baten, baina berehala agertu ziren Euskitze eta Tolosa. Etxekoa balitz bezala iraintzen genuen Jose Maria Calleja. Gero handitzen joan nintzen, eta goizaldean mozkortuta etxera iristean, hortzegoen Estepan Aldamiz Etxeberria, bakarrik edo. Parte bat izan du, geroz eta txikiagoa nire bizitzan. ETBren 30. urteurrenan. Aizu, eta hau benetan diru publiko ordaintzen da. Eta amaitzeko kultura albiste bat, Amy Winehousen odolarekin egindako kuadro bat 53.000 eurotan saldu dute. Garestia eman dezake, baina ez pentsa. Izan ere, erosleak esan du odol horretatik aterako dituen sustantziak salduta aise berreskuratuko duela egindako inbertsioa. Gogoratu ikusle maiteok joan den astean lehiaketa molde berria ipini genuela abian. Parte hartzeko baldintza 2 bete behar dituzue. Hasteko gure Facebookeko orrian atsegin dut sakatu. Eta bigarren zuen horman elkarbanatu gure azken saioa eta esaldi jator batean eta labur-labur beranduegi zer dan esplikatu. Hilabete honen amaieran zozketaz aukeratuko dugu irabazlea. Saria gogoratu Itzaltzuko Besaro hotelean 2 gaueko egonaldia 2 lagunentzat. Edo nahi izan ezkero 2 etsairentzat ere bai. M15 mugimendua mundu osora aditzera eman zenetik urtebete pasadenean,
Martxoko greba orokorrean errepresioa jasandakoei babesa emateko Bartzelonako asanbladak egin duen bideo honetan ondo bildu dute mugimenduaren atzean egon diren eta egun dirauten kezka eta ametsak. Nosaltres, superant les pors i els discursos fàcils, hem vingut a parlar clar. Formem part de la gent precària, del 50% de joves aturades, de les desenes de famílies desnonades cada dia, dels jubilats estafats pels bancs. Formem part dels treballadors afectats per expedients de regulació, de les treballadores acomiadades, dels que no es poden pagar una sanitat mercantilitzada, de les que deixaran o ja han deixat de rebre qualsevol tipus de prestació social. Formem part de les treballadores domèstiques sense drets laborals, dels que estan obligats a pagar uns transports i uns serveis bàsics abusius. Som d'aquelles a qui el preu de l'habitatge ofega quotidianament, de les que veiem hipotecat el nostre futur per les retallades en educació. Formem part de les que migraren buscant una vida millor aquí. Formem part de les que avui han d'emigrar buscant una vida millor allà. Formem part d'una majoria social que està patint a la pròpia pell les conseqüències d'un espoli. Formem part d'una majoria social a qui li estan robant la vida. Nosaltres, a més, formem part dels que no es resignen a veure com mor la gent a les llistes d'espera, que no tolera que les condicions de vida de la majoria caiguin en picat mentre el luxe es dispara, que no suporta veure gent dormint al carrer mentre habitatges buits es podreixen en l'especulació, que no entén que les partides pressupostàries destinades a la despesa social siguin retallades sense miraments mentre els pressupostos en armament, casa reial o església es mantenen sense vergonya, que no tolera que els salaris reals disminueixin mentre els beneficis dels banquers i directius es sobredimensionen de forma insultant. Nosaltres formem part de totes aquelles que pateixen la dictadura econòmica dels mercats i de la genuflexió miserable que li reten els polítics, però també formem part d'aquesta nova i profunda col·lectivitat que ha dit prou. Nosaltres així formem part d'aquesta col·lectivitat digna i multitudinària que s'ha alçat en milers de places d'arreu, que ha manifestat un desig enorme de canvi, que ha intentat aturar l'espiral de bogeria a què ens estan sotmetent aquells que governen pels mercats. Hem intentat aturar la corrupció política, mitigar les desigualtats socials, situar les persones per sobre de l'economia. Hem alçat les nostres mans i les nostres veus. Hem intentat refundar la societat de forma solidària. Hem intentat crear un nou vincle social. Hem fet el que hem pogut i ho seguim i seguirem fent. Lamentablement, entre totes i tots, hem sigut incapaces de frenar el malson. Encara, i diem encara, no hem tingut prou intel·ligència ni prou força. I, malauradament, els que sí que tenen la força han desoït completament els desitjos i necessitats de la nostra col·lectivitat. Segueixen aplicant les dosis de dolor de l'ajust estructural i castiguen amb duresa les que aixequen les mans i les paraules. Insulten la possibilitat del naixement d'una nova dignitat. Aquests són els motius que fan que avui esclati el conflicte social. Avui esclata la ràbia, la desesperació, la impotència, el dolor acumulat, la falta d'esperança mastegada en silenci. I esclaten dies com la vaga general del 29M. I esclatarà sempre i quan no es resolguin les causes que fan néixer la ràbia. Volem dir que ens agradaria que les coses fossin d'una altra manera, sobretot perquè és la nostra gent qui en aquestes ocasions s'endú la pitjor part. Les vides trencades per la repressió són les vides trencades de la nostra gent. Aquestes són les ruptures que de lluny ens han de preocupar per sobre de les altres. Per tant, ens agradaria que les coses fossin d'una altra manera, que la majoria social, multitudinària i creativa transformés d'arrel les causes del malestar. Aquesta és la nostra voluntat i responsabilitat, i és la voluntat i la responsabilitat dels centenars de persones que han estat torturades, detingudes, represaliades i empresonades en els darrers mesos d'aquesta crisi social. No obstant, no sembla ser aquesta la voluntat dels qui governen. Les reformes penals, la criminalització de qualsevol forma de lluita ens situen un carreró sense sortida. Però nosaltres seguirem, aturarem la repressió i alliberarem els i les companyes empresonades. Ja els amnistiem. I condemnem els que ens condemnen a una vida de precarietat i submissió. Condemnem els que ens condemnen a la pobresa i a la falta de llibertat. Els que ens condemnen al conflicte social. Solidaritat i suport mutu a tota aquella gent que, com nosaltres, pateix l'ajust estructural capitalista i les retallades socials de Convergència i Unió i el Partit Popular. Solidaritat i suport mutu amb totes les companyes i companys que, lluny de veure passivament com la seva vida és destruïda per la dictadura dels mercats, es comprometen a fons per crear, amb la lluita comuna, una nova col·lectivitat lliure, digna i solidària. Aste honetako argiaren azalean, M15 mugimenduaren lehen urteurrena nabarmendu dugu. Boterea desafiatzea helburu, hala dio titular nagusiak. Barruko orrialdetan, Erik Gereti egindako elkarrizketa aurkituko duzue. Ekologismoarekin zerikusia duten hainbat dokumental interesgarriren egilea da zuzendari frantziarra.
Iesi atalean berriz, Euskal Kostaldeak eskaintzen dituen aisialdirako zenbait aukera proposatuko dizkizuegu. Eta joan den astean bezala, gure webgunean sortutako kanal berri bat aurkeztuko dizuegu oraingoan. Zero Sabor kanala. Hondakinik onena sortzen ez dena, horixe izango du leloa kanal berriak. Bertan, Euskal Herrian Zero Sabor filosofiarekin zerikusia daukaten albisteak jasoko ditugu zuentzako. Erditze fisiologikoan sinesten baduzu eta fisiologian sinesten baduzu, ze honek ere saiatu beharko duzu hori egiten, ez? Alain nuen, etxean erditzea erabaki nuen. Eskatzea ez nik ez du nahi denbora osoan monitorizatuta egon. Edo nik ez dut nahi suero bat. Bueno, nire barne zalantza eta barne eztabaida handiek izan ditut. Erabaki horren inguruen ikusten dituen emakumeak kriston minak pasatzen ditutela eta 10 epidurala eskatzen zutela, eta bueno, ni ere igual, zergatik ez, eta egin behar ditugu gauzak sentitzen ditugun moduan, baina guk ala sentitzen dugulako ez, barrideak ez. Ez da erresa, epidurala gabe erditzea. Baina gai garela ere bai, Eta hori izan zen, eretako, bueno, persona bezala eta emakume bezala, kristona. Neri lagundu dat gero, nik posible izatea bertze batzui deseo hortan laguntzea, ez? Bertzen ezingo nuke. Mina gainera ez da bat ere razionala, momentu hortan animalia gara eta arron primala gara. Erditu, pentsatzen dut hortik datorrela, zeren sensazioa da, bitan erditzen, hau da, erdikatzen zarela, eta zertarako sufritu eta zertarako, niretako eztabaida ez dago maila hortan, zeren urrai dira konparatzen erditzak gaitz batekin. Eta da, nire ustez, bizitzan edo pasatzea merexi duen min bakarra, konpentsazioa ikaragarria delako. Hoi medikalizatu dugu, arront ikuspuntu negatiboa eman diogu, gainera mina horri. Mina horre gainera, edo, hau da nik bizit izan duten bezala, alertan jartzen zaitu eta konektatzen duzu barnean eramazun ume horrekin. Zergatik emakumea unitz ospitalera iristen direta hango giro hotza berdin zait, jendeak harrera ona intere eta dena. Ja ez da zure ingurua, gero kableak dena... Gaixotzak hartzen zait. Hoi da. Inguru hoi ezpada zaintzen, prozeso fisiologikoi bere prozesua segitzea edo zailago da. Sortzen ikasbatuaz taldeak urtero antolatzen duen Euskal Eskola Publikoaren jaia igande honetan izango da Iruñeko Takonera parkean. Aziak ezten du Goiburu Berriozarko eskola antolatzen ari den jaiak, eta aurten Nafarroako konkistaren 500. urteurrena izaki, kurrikulumean gertakari horiek azaltzeko eskaera ardatz izango dute. Bideoklipa Marea talde nafarrak egin du. Haien diskoetan ohikoa ez duten hizkuntzan.
Burusoila? Bai. Ui! Atletik zalea? Bai. Gara.